Ekonomia sustapeneko departamentutik gure enpresen gertu egoteko plan horren baitan, gaur GH Gruaz bisitatu dugu. Goierriko enpresa bat, betiko enpresa bat, baina mundu mailan produktu oso aurreratua daukana eta mundu mailan erreferentzia dan produktu bat. Teknologiaren lan egiten du, gure zentruz teknologikoekin elkarlanean dabile, eta bueno, eskualdeko eta Gipuzkoa mailan azpikontratazio garrantzitsu bat aurrera ematen duen enpresa bat. Guk gure aldetik, diputaziotik, aurrera begira ere elkarlanean bidelagun izango gaituztela adierazi digu, enpresaren ondoan, enpresaren gertu egon nahi degulako, beraien beharrak entzun eta aurrerantzean laguntzeko.